Gipuzkoako diputatu nagusia, Gipuzkoako zainketa eta gizarte politiketako diputatua, Donostiako alkatea, Bizesako ordezkaria, lagunok, egunon eta ongi etorri gure etxe barri honetara. Nos gusta trabajar en red y en alianza leal con otras organizaciones del tercer sector y también con las instituciones públicas. Buscamos construir conjuntamente una sociedad más inclusiva, basada en la justicia y en la equidad. Y por eso, después de varios años de trabajo en Guipúzcoa, desarrollando proyectos orientados a colectivos vulnerables, especialmente mujeres, pensamos que había llegado el momento de ubicarnos y poner a disposición de la comunidad un espacio físico en el que trabajar y desarrollar parte de nuestra actividad. Un espacio de encuentro, de cuidado, de acompañamiento para la mejora de la vida de personas y colectivos. Un espacio abierto a la comunidad y a la colaboración que ha sido posible gracias al apoyo y al compromiso de la Diputación Foral de Guipúzcoa y a la complicidad de Visesa y del Ayuntamiento de Donosti. Ede eta suspergintzaren izenean, nire eskerronik beroena, Gipuzkoako Aldundiari, Donostiako udalari eta Visesari. Haiek gabe, ezketela posible izango, eskerrik asko bihotzez. Aldun nagusia, mesedez, zure alaitza. Eskerrik asko zure hitzengatik, egunon guztioi. Aste honetan bideo bat ikusi dut Emaktibarena eta hor testigantza bat entzuten nuen emakume batena eta nire ustez oso ondo irudikatzen zuen edo adierazten zuen zer den hemen egiten den lana. Eta berak aitortzen zuen, onera iritsi zela erabat puskatuta, hautsita. Hala adierazten zuen bere aitortzan. Eta nola ezinbestekoa izan zen prozesu bat horri buelta emateko. Eta horrekain justu dauka zerikusia Gipuzkoako Foru Aldundiak bere urteetako ibilbidean eta batipat bere plan estrategikoa egiteko garaian hartu duen erabakiarekin. Ez dala gauza bera ondo egotea eta ondo sentitzea. Ondo egon zaitezkela eta ondo ez sentitu. Eta emakume honen testigantzak ondo adierazten zuen hori. Hautsita nengoen, ez nengoen ondo. Eta ondo ez dagoen, ondo sentitzen ez den pertsona batek, nekez eraman dezake bizitza duin bat aurrera. Bizitza duin bat nun bere esperientzia, bere jakinduria, bere talentua eskaini diezaioken gizarteari eta aldi berean ere bizitza oso bat, bizitza bete bat eraman aurrea. Eta hortaz, oso argi ikusten da zenbateainoko garrantzia daukan EDE fundazioak pertsona hauei eskaintzen dien laguntza eta akonpainamenduagatik. Hortaz, Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat hau estrategikoa da. Estrategikoa dan heinean, al ser una cuestión absolutamente estratégica, el bienestar integral de todas las personas, consideramos que es fundamental la colaboración. Y esa colaboración la queremos fomentar y la estamos trabajando. Es parte del modelo de bienestar social de Guipúzcoa, la colaboración entre las entidades sociales sin ánimo de lucro y las instituciones, y conseguimos de la mano apoyar, mejorar el bienestar integral de todas las personas y al mismo tiempo también ofrecer el mejor servicio a toda la ciudadanía. Esto, por supuesto, honek noski laguntzen dio gure komunidadeari. Gu komunidade sendoa daukagu Gipuzkoan, oso sendoa. Baina ezinbestekoa dugu, momentu honetan individualismoa ere nagusitzen ari dan, palanka egitearena. Ze ezinbestekoa dugu komunidade sendo bat, gutako bakoitzari eskainiko diona justizia soziala, eskainiko diona oreka, eta aldi berean komunidade sendoa, justua eta orekatua sortzea, elkarrekin eskutik hartuta. Hortaz, lankidetza ezinbestekoa dugu eta ezinbestekoa dugun heinean, geuri dagokigu eskerrak ematea, zuek gabe hau ez da posible eta esango nuke ere elkarren laguntza ezinbestekoa dugula, elkarri laguntzea ezinbestekoa dugula, komunidade sendoa lortzeko eta aldi berean gutako bakoitzari onena eskaintzeko eta gutako bakoitzari laguntzeko danon ongizante integrala bilatzen. Hortaz, orain arte egin dugun bezala, etorkizunean ere elkarrekin lan egingo dugu eta hortaz, ibilbide oso oparoa opa dizuegu zuei, ze zuen ibilbideak izango du noski, arrastoa, utziko du arrastoa Gipuzkoar guztiengan.
eskerrak ematea besterik ez zait gelditzen egiten duzuten lanagatik eta seguru nago etorkizunan ere, oraindik hobeto asmatuko dugula bidea egiten elkarrekin. Zoriona guztioi. Agintari eta lagunok, egunon guztioi, da eskerrik asko gaurko jardunaldi honetara gonbidatzeagatik. Donostian gizarte ekonomiak duen garrantziaren isla izan zen iaz gizarte ekonomiaren hiriburu izan ginela. Horren ondorioz, pasaden astean, onartu zuen Espainiako gobernuak gizarte ekonomiaren zentru nagusia Donostian, hemen izango dugula, Miramar jauregian hain zuzen ere. Hau guztia posible da, besteak beste, EDE Fundazioa bezalako eragilek egiten dezuten lanari eskar. Zuen jarduerak ere pertsonak ditu helburu, zuen leloak dioen bezala. Eta inundik ere bizitzak eraldatzen laguntzen dezute. Jende eta familia askorentzat itsas argia zerate. Iluntasunean norabidea adierazten duten edo duen gunea. Es un honor para mí estar hoy aquí, acompañando a una organización que conozco de hace muchos años, por cierto, en otras circunstancias y muy diferentes, y sobre todo por su labor en Vizcaya, todo hay que decirlo, en la que siempre habéis sido un referente, y en vuestra trayectoria habéis demostrado un profundo compromiso con nuestra sociedad. La Fundación EDE ha sabido conjugar conocimiento, intervención social directa y desarrollo de proyectos que transforman vidas. Vuestro trabajo en pro de la inclusión social, la economía solidaria y el empleo inclusivo es un ejemplo a seguir para quienes creemos en una sociedad más justa y más equitativa. Desde el Ayuntamiento de Donostia compartimos plenamente los valores que impulsa vuestra labor. En un momento histórico en el que nos enfrentamos a grandes desafíos como la precariedad laboral, la exclusión social y la crisis climática, el compromiso con la sostenibilidad y la equidad social es más necesario que nunca. Vuestro enfoque, que pone a la persona en el centro, es clave para construir un futuro más inclusivo. Quiero resaltar la importancia de la colaboración entre las instituciones públicas y organizaciones como la Fundación EDE. Solo trabajando juntos podremos impulsar cambios duraderos. Vuestros proyectos de intervención directa y desarrollo económico generan oportunidades, especialmente para los colectivos más vulnerables, y son un faro de esperanza en nuestra ciudad. Eskerrak eman nahi dizkizuet, egiten dezuten lanagatik, eta bide horretan jarraitzea eskatu nahi dizuet. Bide lagun izango gaituzue, gure helburua, zuena bezala, gizarte eta hiri inklusiboago eta kohesionatuago bat eratzea delako. Pertsona guztiek euren tokia aurkituko duten hiri bat. Eskerrik asko. Bueno, lehenengo eskerrik asko danoi, egun berezionetara etortzeagatikan, eta 1981tik EDE eta suspergintzako jarduerak garatzen ari gara Gipuzkoan, gizarte aldaketa sustatuz. Pixkanak hasi ginen ikasle zuzendutako bizikidetzako programetan eta aisialdi hezitzaileari beren jarduerak garatzen laguntzen. Baina azken urte honetan lurraldean dugun presentzia sendotu egin dugu. Hainbat arlotan lan egiten duten programa eta proiektuen sare bitartez. Haurtzaroa eta gaztaroa, indarkeria matxista, gizarteratzea, bakea eta bizikidetzaren sustapena eta aniztasuna. Eta hau dana, 3 ekintza ardatz nagusien bitartez. Ezagutza, eskuhartze soziala eta enplegu inklusiboa. EDEko Gipuzkoako egoitza hau, Gipuzkoan proiektu eta programa ezberdinetan lan itzen daben jentiantzat, lankideak elkartzeko, lan egiteko, esperientziak eta ezagutza partekatzeko gunea izatea nahi dugu. Baina, badakigu ez gaudela bakarrik eta ez dugu bakarrik egon nahi. Eta horretik, guretzat funtsezkoa da gizarte irakundeekin sarean lan egitea. Urte askotako lankidetzak babesten gaitu, hainbat eremutan. Eta horregatik, precisamente, eskerrak ematea nahi dugu, gaur inaugurazio ekitaldi honetara etorri zaten danoi. Esta nueva casa va a ser el campamento base para el desarrollo de nuestra labor social. En estas instalaciones van a poder desempeñar su tarea nuestras compañeras de los programas y servicios de atención a víctimas de violencia machista, de las viviendas orientadas a la inclusión social, Bakeola, Emactiva, el equipo de consultoría, Biltzen, formación para el empleo de colectivos vulnerables. Eta, EDEk aldaketa inklusibo eta iraunkorrak sortzeko lanean jarraituko dugu.